nik Garizar, bombardi zetu naben, 6 urte nuke esan da. Garizarko lantzi portalien, nire amama Isabel, da. Hene, ari plano bat osartik, hanbototik, gotxi, berdin gorutxeko, ez da bombardi. Da gura mamak ene, papela botaten hasi di, papela, gola, bai ikusten zima zeo zer botata biela. Da papela bai, bomba zien. Hasi zien gero esplotetan, Durangon, da bomba. Eta gura mamako lane bat dute, da. Da, claro, gura ama, da, eta dana Durangon, birrien. Gura ama ez niekaz, astuaz, potentzien ez niek erueten. Da, Josepa, alboko baserrikue, Josepa, Pantxu Frailien ama, eta gura ama balagun beti alkarra zibilten zien. Da, joen zien astuekaz, ez niek erueten. Da, gura ama konteta bene. Madalenan ermodotik gora goiezela, holan, ambiente txarra ez zumeten zela. Da, sirena joten hasi ziela. Da, hene, Josepa esko iese, Andramariraino joeten ziren, ez nirueten ara. Da, nik bueltan bizunat, esan eitzen. Da, Miguel Ahondizen portalien, ez niek emon, da, ni bano joe, da. Nik dedigor eron biotara eze, Andramariraino dedigor ze bate itxaroten ongo da, eta ari zeri ermitzeta. Bueno, etorriari harin, jenike astu soltu, eta banu etxerutzu. Da, gura ama solta ben astuan atxotek zenien lotute eukitabi izane astuek denda horrien, Madalena antzan, atxotek izena, dendie, da. Harin etxera. Da, gu larri, nos ikusikotu zena ama eta aitzeta, nos, da, alalakon baten astu ikusi gaiun datorrela, eta esan ginen, ai, badator astu eta atzetik apanos agertuketetan da, bueno, etxe barrezen bueltan ikusi gaiun nina, gure posa. Figuzen, itzi urtaz, dakor duen dekotori, bueno, da, gero ama eta bali gauzien da bauna kontetan zerre izen zan, da badino da Josepa joen da gorutz eta ez da ibazar. Ez da, gita gura megon ezin, Josepa ez da lagirik, bere lagun hori. Da, zoi ezi iturritxera ez osko, preguntez, aberra, allegeu da Josepa. Hane horrien, da. Joen gaien iturritxera, esan allegau, da gehiago esan allegau, kontxauen. Andramariko lizpien, bombardio egin jaben. Arrapa, Josepa. Irume itxite, irume euki izan. Da, bueno, zelako. Susani, ondino, Susani gehiago? Susani, 10 urte geru, Susani baina. Gure Angelek 3 urte eta nik ezei. Da. Baina antxe, ate begire. Ikusi nola zeo zer botaten da bile amamak, papela, haina biltzen zit da papela botatak izan, ez da, irakurtzeko duz, propagandak. Baina papele darra zien, zelako, bombardio, zela, Durango jente pilo bat hiltzan, gero arratzaldien barrido etorri, dane jentie Santa Susanako komentuen behane, bortu eta moja pilo bat hilabia, bai. Moja pilo bat, Durangoko ekasko zien. Da, gero hane, Kampo Santu onduko oinitxik egin izan lekuetan da zera behan be gente pilo bat, holan txik, Miguel edino moduen ametraliaz. Bajatute, bueno, destrozo. Da.